hemen batu gara urtero moduen aurkeztuteko Madalen zaizek eta aurten bebai Aldezarreko zaizek eta Bastarreko zaizek. Hemen dakot nebugaz aurtengoko tegie. Bermiortarrantzako beti izan da Madalen egune simbologia beteriko egun bat eta espezialki geure tegie. Aurten dakizuien moduen, Nestor Basterretxearen jaiotzaren urte hurrena ospatuten dugu. Eta Bermeoko udaletik be guzan dugu kinu bat egin geure seme kutsunari. Horregaitzik, teien erabili dugu, beran izaro deitzen dan simbologia Euskal Legebiltzarrien erabiltzen dan simbolue. Zeitzik, izarok dako izena, hau simbolue, eta berak beti esaten dauez hauen moduen, beran esanetan, izaro dala beran neskalagune. Orduen, horregaitzik, aurten pentsa dugu hau dala geure simbolo politzena. Madalen egun ez da ezebez Bastarreko jaibarik, hori beti dakizuie, bai aurten bebai, jaizek handitzu indiez eta Aldezarreko jai batzuk izango diez. Orduen, berbie pasako txatxabiri eta apuluet azalduko osku zer diez aurtengoko Aldezarreko jaizek. Javi? Aurten pentsagen duen apurbet esperimento moduen edo, hausnarketa batetik jaizo zan, igual txosnetatik itzen dule naiz eta asko dan eta ja bihar merito handiko biharra dan, organizatu zela jaizek oso igual parrandara bideratute eta eguneko eta zein gaueko parrandara bideratute, bai igual naiz eta asko dan jai herrikoi eta euskaldun eta parte hartzaileek organizetie, igual beste pausu bete monal gendule eta urten igual Aldezarrien, igual kontenido politikoko jaizek antolatu halko genduzela, gitara haue ez bakarrik izen da gaueko parrandien oinarritxute, edo horrek parte principalena izen da, eta orduan petxa gendun, eguneko egitara hau bete eitxie, lau egunetan, eguenetik domekara, oinarritxute, referentzi moduen hartunde domekako, orten domekan tokaten den Bastarreko jaizek, dizela egun bedia berez eta beti daniko ondo funtzionaten dauenak, eta bastante jai eredugarritzek izen aldizena bebai, eta orduen harinauko egunetan proposatu ekintza desberdinek. Bebai pentsatzen du herri moduen erronka handiz edakule turistifikazioegaz eta etxe bizitzegaz, eta orduen eduki aldetik hori horreri garrantziz emon guritzen txagu, eta horregaitzik eguenan ekitaldi bete montaku Iruñeko eta Kantabriako turistifikazioen aurkako edo elkarte batzuk etorko diez berbetan, gero bertso poteo bat turistifikazioen gaizegaz bebai Aldezarreko ingurutatik, ostegun gauien dau bloin dala Benafarroako talde bat, bebai, gai hori landuen dauena euren kantatan, eta barikuen, bebai hemen Bastarren kontzertuek, Benito Barruetan inguruko beste poteo bat Aldezarrien, poteuek ez duzitzi al margen, uste du bizek ondo konbine aldabila. Eta gero, zapatuen, deialdiz egin gure izan dugu Goiko plazara jenti hurbiltuteko baizuk aldatuten, kuadrilen, itzen da moduen tortilla txapelketan edo lehen zukalkizen eta holan. Eta horretarako adorerik ezpadau, etxien zukaldatuko dauenak eta jateko egaz bajatu kalera. Apurbet esperimento moduen proposatuten duen zeuzer da, jentieri anime egun horretan kalie okupeteko eta hausokide eta lagun artien egune pasateko. Eta gero domekan betiko urtero moduen
bastarreko zaizek egin guz. Bueno, da hori, bastarreko egune bai, etxeko azkanien beti pentsadulez, lehenengoko orduen, txokolatadi eta umien jolasak eta antzerki betongo da, ordu bat eta ardizetara arte berton umiek disfruteteko eta gero relebo generazionala landuten badu naulan gitxike, betik. Gero arratsaldien daku kankinkabara taldie, txistulari zena etzen dagoena beti, emetik paseo txue eta ambientie azten dizeure berotuten, kantaloru ebe badaku, eta gero ja gauien aurton kontzerto bidakuz nahiku potentiek, ze txosna batzordiek lagundu dozku horrek taldik ekarten, eta udalan esfortzugaz eta geure esfortzugaz, belako okingu eta arrozin de palo. Eta bueno, hori, Madalen bizperie betikule aurrera botatiez, pentsaten du kale ekintzek ezin zizela galdu, eta animeten beste herritar guztizetari euren kalietan horrek jaizek hori sustatun bidizela. Beste barik, eskerrik asko. Lehoko eta behin, eskerrak emontzoz nabatzordi diri eta bastarreko hausokidi eri, aztiongo programazioe potentzizeti harren eta, oneri hausoko jaizeri eta kaleko jaizeri hauspromoti harren, eta, betiko moduen, bastarreko jaizek eta gero, Madalen egune dator. Madalen egune, urtero moduen tradizioe, oitxurek eta jaigirue komieten dauzen egune da, eta, horton hasiko da, ordutekiz eberandu hau hasiko da, dakizuen moduen protokoluk eta aldatu indizelakon, eta horton lela amabizelaren gitze hauetan, udalbatza eta gonbidatuk eta herritzarrak batungo gara Goiko plazan, alkate soinua entzuteko, txistularizekaz batera, eta hortik itxasoratzi engu goizeko amabizetan. Itxasoratzi eitzeko, bai gudote azpimarratu, aurton udal gobernuek, eta udal batzak adostu dugule, guzandule herritzarrari, sosketan parte hartzen dabin herritzarrari, leko gehiago emon itxasontzi zen, ze urtero apunten die pilo bat herritar, eta asko geratzen dizkanpuen, orduan erabaki bet hartu du, zinegotziren bat espadatorren edo horrek gonbidapenak motie herrizeri eta ez beste pertsona bateri atzamarragaz esatilez, horrein arte mondan moduen. Orduan, horton uste dut rekorra apurtu dule, eraren batera edo bestera, 18 herritarentzako leku inze, pasan urtien kalkuluk eitzeko 9 herritar izan zien etorzien agugaz, horton 18 etorriko diez, udalagaz batera, rekorrido guztiz egitzen. Tegie botata gero, elantxo berazungo gara urtero moduen, frontoire izengo gara, bertan dantzak eta inguz, eta gero, bost txerritan bueltan, mundekara zungo gara, horbe bai, protokolo erretomaku, dantzak, inguz, bertan egongo gara jaigiruen, eta azkenik zazpitzerritan helduko gara Bermiora, eta 8 Goiko plazan amaitzuko arrasko bategaz herri guztizek Goiko plazan. Beste barik, anime bai, danari, etorti herrizien dauzen ekintze desberdinetara, bai astien zier dauzen ekintzetara, bai domekan bastarreko zeizetara, eta bai bertan astelenan dakune, zemen eta bernai biltari egongo da, herrizen geratzen zarien entzako. Eta gauza bat aztu dazte esaten bai, aurton, urtero hitzen da, egaluzen juten gara, eta egaluz etxikize, dandize juten dizalda batera elantxo bera, bai, gero mundekan egoten zen beti arazo bat, herritzar batzuk edo gonbidatu batzuk geratu bizien egaluzan dizen, eta bestiek juten ginen mundekara aurton lortu du, danak alda batera zutie, leko guztizetara, hau da, esperientzize, baiak herritarrak eta puntu den dizen, esperientzize izati darantzako bardine inongo bazterkeri barik edo inongo diferentzi barik. Orduan horregaz oso posik hauz, eta zaudeten moduen danari anime etortie, programazio zabala dagoelakon, eta hori, eta azkenik, esan bai, punto mori egongo dala portuen, gaueko 8 amabizetara. Eskerrik asko dan hori. Bueno, niri urtero modun tokaten dazte garbitxasunen eta segurtasunen ganeko apuntetxu batzuk emotie. Guztako lekidazku honek apuntiek aztie balorin imintze, imitzen pasan urtien egin zana. Pasan urtien injartu genduzen kontenorak bai
Portomandan eta bai jaidi ezberdinek emonta izen gunietan, eta erantzune positibo izan zen. Uste dut igarri zela, jentiek bakola joera bat ez botateko esastarrak edo zein eskinetara, baguzela kontsentzizeten jaibetala itxosun albuen eitzen dana, eta ez da bilakaba bihar gure esastarrak itxosuen. Eta horretarako aurten be, injartukuz bai jai giru egoten den egune desberdinek, bai talatik hasitxe, portue, lameri eta bar, josin guiz kontenedorakaz, así que indaigun danok alegine generaten dune zaborra kontenedoratara botati mesedez, eta beste alde batetik, segurtasunen aldetik, akordati betiko moduen gugaz jun gure dauinak izarora, baporak esan bidea 4 metro baino gehiagokuek, ez da jun bihar ez belerorik, ez erramuetan, ez olakutan, okin bidea papelak enregla eta salvamentoko materiale guztize. Horretaz aparte, ondo pasa eta laster gauz, astelen gauz.